sustatzeko erabat, eta hemendik aurrera egingo duguna sustatzeko eta bultatzeko erabat. Mausetik dira bere ikusia, 5 urte, unibertsitateetako gradu desberdinetan ekonomia solidarioak txertatzen. Eta ez txertatzen era informalatzen, hezkuntza informala edo ez formaletik baizik eta formalean sartuta, asignaturatan sartuta, masterretan sartuta, eta praktikakin eta gradu bukaerako eta master bukaerako lanekin. Eta ikusten genuen zen ikasleak eta irakasleak eta beharrizan hori ikusten da dela, baina inorrez dagoela hori aurrera eramaten. Ikusi dugu baita ere, ejemploak beste herrialde batzutan, nola egiten den hori, nola erakusten den ekonomia eredua ez dela bakarrik kapitalista, baizik eta beste ekonomia eredu alternatibo batzuk baita. Eta ez dira teoriko baten. Emaus bezala, gu ez gara unibertsitatea. Gure proposamena da, unibertsitateekin elkarlana egitea edo topaketa bultzatzea, baina soluzioa bilatzeko. Proposamen praktikoak bilatzeko. Orduan, topaketa honetan, gobiatu duguz, uste duguzunak, gaur egun izan daiteke zera ejemplu edo eredu, unibertsitatearen mailan ze hildo eraldatzen egon daitezen. Hitz egiten dugunean, unibertsitate eredu eraldatzaileetaz, hor egiten dugu bat beste idea batekin. Unibertsitate askotan da gaur egungo eredu ekonomikoaren babesa, edo sustatzen duena, edo jarraipidea ematen duena. Ekonomia solidarioarekin lanean hasten zarenean ikusten duzu topatu behar dela baita ere beste lankidetza bat unibertsitateekin. Eta hor kuestionatzen da askotan unibertsitatearen rola. Unibertsitateak jarraitu behar du eredua sustatzen eta mantentzen, edo beste rol bat dauka. Eta gizarteak beste rol bat eskatu behar dio unibertsitateari. Orduan, gure topaketa da praktikoa, da pentsatzekoa, baina da batez ere ekintzarako topaketa. Ez genuena egitea, ze kasu dut eta horrekin gelditzea, baizik eta hurrengo kurtsora begira zer egin dezakegu. Guk badago hau proiektuak martxan, honen inguruan, eta nahi dugu egitea aldenik eta ekintzailetza parte hartzaileena, ez? Kolektiboena, azkenean. Eta ez da gukea bakarrik. Eta horrekin batera, adibidez, gaude koordinadoran unibertsitate taldean, justo atzo ginen beste batzak baten, eta gaude artikulatzen unibertsitate mailan lanean gauden beste elkarte, mugimendu eta gobernuskaponko ondoko erakundeak. Eta uste dugulako hau, plantamendu hau, unibertsitate eraldatzaileen plantamendu hau, izan barkola ez bakarrik gurea, beste eta orokorra. Buru bezala da, biztaratzea ekonomia solidarioaren inguruan unibertsitatean zer dago, zer egiten gauden. Dauden irakasle eta ikasle konpromesudunak biztaratzen, ikustera ematen. Hori guretzako garrantzitsua da. Askotan, ekonomia solidarioak ez dauka bizibilidaderik unibertsitatearen mailan. Gero baita ere, praktika honetara joatea, nola egin daitekeen hori, ez da? Ereduetatik edo ejempluetatik, nola egin daiteke. Eta gero, unibertsitatearen rola planteatzen. Eta hor, ze intzidentzia lan hildo ditugu. Elkarte bezala eta baita ere, kolektibo bezala, ez da? Eta lehen esan duen bezala gero, ekintzetara joatea. Ekintza zehatz, diseinatu ditzazkegu, ekonomia solidarioa unibertsitatean txertatzeko, eta baita ere, horrekin batera, unibertsitate eraldatzaile baten ereduetara joateko, ez da? Hori errebindikatzea unibertsitateko kampusa. Jardunaldia dago zuzenduta, azkenean, unibertsitate komunitatea direnei, irakasleak. Irakasleak daukatenak barrean mugitzeko hori, planteamendu alternatiboak egiteko, planteamendu eraldatzaileak egiteko, eta konpromesua nolabait materializatzeko, zerbaitetan. Ikaslei baita ere, eta ikasle mugimenduei, asko jaba daude bateratuta, adibidez parte hartuko dute Sarrikoko ekonomia kritikoko taldeko ikasle,
Eta mugimendu hori gehiago bultzatzen nahiko genuke unibertsitate mailan, ezta? Artikulatzea irakasleak eta ikasleak, baina era horizontal baten baita. Hori gure topaketaren edo kurtsoaren planteamendu bat baita. Bada ere. Gero, kolektiboak, mugimendu sozialak eta gobernuz kanpoko erakundeak unibertsitatean lan egiten dutenak. Ekonomian edo bestelako gaietan baita ere, ez? Ekonomiak azkenean gauza asko biltzen ditu, baina batez ere nahi dugu hori lan egiteko era desberdin horietara. Eta baita ere ekonomia solidarioko enpresa eta ekimen ekonomikoei begira. Azkenean bereiek ikasle asko jasotzen dituzte praktiketan eta baita ere ikerkuntzan taldeetan egoten dira askotan. Horiei dago zuzendu